Euskal Herrian edo euskararen inguruan mugitzen garen, no? Bueno, posizio diferenteak egon daitezkela, baina behar bada bi berezi daitezke, eta bat da, esango nuke, maximalistak, komatxo guztiekin, eta beste batzuk, minimalistak, o minimoetan geratu nahi dutenak, oi ire, komatxo jarreko nieke, ezta? Alegia, sinistea ba euskara ez da sekula normalizatuko, baina biziko da, ba, familietan transmisio emango da eguneko enbestean, eskolak euskaldunduko ditu naiz erabilera oso diferente izan zonalde batetik bestera, baina egongo da hor, liburu batzuk argitaratuko ja, musika taldeak ere egongo dira, baina ez da izango hizkuntza hegemoniko bat, ez normalizatu bat. Eta hori da, nire ustez, gaur egun, ba, zati batek onartzen duen ze bat, esatea, maximalista hoiei, bueno, hain zuzen maximalista ditzen dienei, ez, esatea, ez, eskezuek aizate plantatzen dan euskera zin, ba, izan behar dela, zinea, bestea, ez da, izan, eta hori ez da, erreala, hori ez gara zikula, etxin behar deo, txikia gara eta gure neurrian, eta, bueno, ni bi postura hoien artean, ni maximalisten artean, kokatzen naiz, besteak beste, en fin, interesantea guai eritze zaitelako, etxitzea baino nahiago eta gutxienez jomugak edo helburuak gorago eduki, ez. Eta zer gertatuko oran kondenatua ote dagoen? Hombre, normalizazioa gauza askoren esku dago. Gauza askoren esku eta jende askoren esku dago. Normalizazio indartxu bat edo benetako bat edo ba, segurazki pasa behar da lege araudi zorrotz batetik, pasa beharra dauke, beharrezkotasun batetik, pasa beharra dauke, nahi eta nahi ez, beharrezkotasunak esan nahi du hizkuntza bat jartzen badan baiten besteak kendu egiten dela, normalizazio legeak deserosoak izan behar dute, jakina, badakigu, baina berdin dia deserosoak ordaintzen ditugun zorrak edo ba ez dakit gizarteak edo gizarte sistemak inposatzen dizkizun beste mila arau bizitzeko, aparkatzen duzu aparkatu erdan tokian, ota ordaintzen duzu, bueno, ezin duzu erre, nahi duzun toki guztitan, hori da gizartearen koakzioa, ez? Eta onartzen dizkigu koakzio hori gauza askori, bai, beste gauza batzuri ez diogu onartzen, bereziki minorizazioan dauden jarrerei edo egoerei, hasi hizkuntza eta beste adibide oso garbi bada, genero berdintasunarena, ez? Orduan esatea, hizkuntza, bueno, ba, biziko da, eta, bueno, guk ezin dugu askoz gehiago egin, da, jendeak nahi izan behar du, erakargarriak izan behar gara, aukerako izan behar da, askatasunean aukeratu behar du persona, hizkuntza bat erabilia bestea, bueno, nik uste dut hori pixkat diskurso fantasioso bat dela sakonen, ez? Ze, hori planteatzen duzu beste eremu batzutan da disparate bada, ez? Da, esatea bezala, bueno, batzuntzat igual, inkluso deseablea da ez, baina da esatea bezala, emakumeen berdintasuna, hombre, igual ez, baina hori jendeak esan behar du, eta, bueno, ba, emakumeo beraxio gatuko zeate, bueno, ba, gatu, zeingo da euskararen aldeko gure borroka, da gure borroka euskalduna garen einean, baina gure euskararen borroka hori da hizkuntza guztien aldekoa. Hori hizkuntza ekologiak esaten duena, hizkuntza txikien alde egiten dunak hizkuntza guztien alde ari da. Hizkuntza handiaren alde ari dana bakarrik, bere buruaren alde ari da eta hizkuntza txikien kontra. Ez guk, hizkuntza guztien alde daudelako egiten du euskaraz. Eta espainolaren alde, frantsesaren alde gara.